Norvegian aurkitu ditzakegu naturaren formazio liluragarrienetako batzuk. Fiordoak. Fiordoak glaziarren ondorioz milaka urtean zehar arrokan sortu diren korridore sakonak dira. Formazio horiek nola sortu ziren ulertzeko, imaginatu beharko genuke bi mendiren pareten arteko hutsunean glaziar bat zegoela duela milaka urte. Beren ibilbide geldo baino etengabean, Norvegiako glaziarrak harriak eta lurra arrastatuz joan ziren. Hala, ibilbide horretan sortuz joan ziren haranak, gero eta zabalago eta sakonago bihurtu zituzten. Esaten da milurteko bakoitzean, metro erdi arroka erauzten zuela izotzak glaziarraren azpitik. Urte askoren ondoren, glaziarrak itsasora iritsi ziren, eta han urtzen hasi ziren. Gero, glaziarrek sortutako haranetan ipar itsasoa sartu eta urez bete zituen. Horrela jaio ziren fiordoak. Fiordoen rankinean, Groenlandia dago lehenengo postuan, baina Norvegiakoak dira ezagunenak. Hemen dago munduko bigarren fiordo luzeena, Sognefjorden famatua. 204 kilometro luze da, eta herrialdea alde batetik bestera zeharkatzen duen ebakidura baten antzekoa da. Sognefjorden fiordoa 5 besotan banatzen da, eta beso horiek beste hainbatetan. Haietako 2, Geiragen fior eta Nordfjord fiordoak osatzen dituzte, biak UNESCOren gizateriaren ondare naturalaren zerrendan. Uraren mailatik zein airetik fiordoen pareta ikaragarrien perspektiba txundigarria da. Pareta batzuek 1800 metroko altuera dute. Nordfjord Norvegiako barnealdeko mendietaraino sartzen da, eta han Jostedalsbreen glaziarraren urgezarekin nahasten da. Gainean ibil daiteke eta Europako glaziar luzeena da, 100 kilometro ditu.